berrogei urte pasa dira Franco hil zanetik, eta ia beste hainbeste, Euskal Herritarroi konstituzioa inposatu zigutenetik, eta ordutik ona, PPek eta PSOEko gobernu ezberdinek, agenda neoliberala inposatu besterik ez digute egin, gazteoi, gazteon ahotsa kontuan hartu gabe. Argi adierazi nahi dugu, abenduaren 20an asko dagoela jokoan. Bozka independentista bakoitza dago jokoan, eta bozka independentista bakoitza ezinbestekoa da Espainiar Estatuari argi esateko gurekin jai dutela. Gu gure bidea egingo dugu eta gure erabakiak ez ditu beste inork borrokatuko, eta inposatzaile horiek aurrean izango gaituzte gure erabakiak egi bihurtzeko borrokan. Vamos a decirles un par de cosas. Primero, a nosotros no nos manda nadie. Y segundo, hemos decidido que queremos ser dueñas de nuestro futuro. Y vamos a serlo. ¿Por qué? Porque ya somos dueñas de nosotras mismas mediante nuestra lucha. Y hemos decidido que queremos ser jóvenes, libres y plenas de nuestro derecho en un país, en un pueblo libre. Horregatik, asko daukagu jokoan, bihar, Bilboko kaleetan eta abenduaren 20an, eta gazteok, aurrera urrats bat emateko garaia da. EH Bilduren aldeko bozka, oraina eta etorkizuna eraldatzeko bozka da. Bozka errebeldea da eta ezin gara etxean geratu. EH Bilduren aldeko bozka ezezko borobil bada lan erreformari, lomzeri eta abortuaren legeari, eta baiezko borobila erabakitzeari eta independentziari. Queremos hacer un llamamiento claro a la juventud. No podemos quedar en casa. Jugamos mucho en estas elecciones. Mañana en Bilbo y el 20 de diciembre en las urnas, las jóvenes tenemos que dar un paso hacia adelante. El voto a EH Bildu es el voto para la transformación del presente y el futuro. Es el voto rebelde. Es un no rotundo a la LOMCE, a la reforma laboral y a la ley del aborto. Y es un sí a decidir, es un sí a la independencia. Pues sí.